Zure txanda, Maider. Maider naiz, ezagutzen nauzue, Andoaindarra, ama, euskaltzalea eta ingenieri industriala. Udaletxean sozialiston bozeramailea. Enpresa publikotik nator eta gerturatu nintzen gauzak aldatzeko nahian eta horretarako gure bulegoa ireki genuen bezala, orain proposatzen dizuena da udalaren ateak zuei zabaltzea, zuretzea eta erreferentzia gunea izan dadin. Lau urtean hauetan zenbait aurrera pausu eman ditugu, eta orain zuen babesarekin eskatzen dizuet elkarrekin askoz gehiago aurreratu dezakegulako. Proiektu eskertiarra, progresista, gertua, plurala eta errealista eskainiko dizuegu. Pertsonengan eta bere ongizateetan zentratuko den programa. Baina jada zenbait ideia eta proiektu ezagutzen dituzue. Zuek programan parte hartzearen prozesuan parte hartu duzuelako. Zuekin elkarrekin egindako programa geure programa da. Horregatik Andoaindarrok funtsezko parte zarete gure taldetan, eta harro gaude hortaz. Ideiak eta proiektuak baditugu, eta taldea osatu dugu zuekin. Gaztetasuna barkatu eta eskarmentua elkartzen dituen taldea osatu dugu, eta udalerria oso ondo ezagutzen duna. Maiatzaren 26an bi aukera izango dituzue, edo beste lau urtez horrela jarraitu edo aldaketa aurrera eramatea. Ez zaitez bitartekariengan fidatu. 2015ko ekainaren 13an batzuek bere hitza bete zituztelako, eta berriak direnak ia da prentsan adierazi dutelako bilduri emango diotela bere babesa. Aldaketa bermatzen dizuen bakarra argi izan dezazuen alderdi sozialistari emandako boto zuzena dela. Maiatzaren 26an Andoaindarrok hartu hitza eta egizue berriro posible. Mila esker eta barkatu.